Kaixo eta ongi etorriak, bertze egun batez unat magazinera, gaur urtarrilaren 30 dugu, azkeneko eguna, bai, urte xarra duela deus izan zen, baino, ja egitzen nahi dugu, hilabete hau ere bai, eta ja 2023an ongi sartuak, ja ezin darran urte berri on gehiago. Gu gaurkoan bi elkarrizketa izan ditugu, gure aldetik lehenik eta behin Gorka Zubizarretarekin egonen gara, bera Euspot ekimeneko antolatzaileetako bat da, eta Euspot zer da? Bueno, gazte eta ez hain gaztei ere zuzendutako lehiaketa bat, eta bertan spot txikiak 30 segundo ingurukoak egitea bilatzen dute, aurtengo gaia zientzia eta ikerkuntza izanik. Bueno, bera kontatuko digu, zertan datzan zehazki ekimen hau. Bigarren elkarrizketa berriz Maria Elortzarekin izanen dugu, bera zinema zuzendaria da, eta hain zuzen ere ganden larun batean A los libros y a las mujeres canto bere filma estreinatu zen, non eta Rotterdamen, Holandako zinema festivalean, eta hor izan dituen sentsazioak eta gora bera kontatuko dizkigu, ea ze harrera izan duen pelikula, gero Otsailaren 11an ere bai, Donostian estreinatuko da, eta beranduxeago apirilaren 20an, hemen egonen da zinetan Iruñean. Guzti hori baino lehen, gaitezen betiko dukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. Urtarrilaren 30 zen 1918an. Lehen Mundu Gerra, Alemaniak 14.000 bomba bota zituen Paris gainean. 1950 urtean, Estatu Batuetako presidentea zen Harry Trumanek hidrogeno bombaren ekoizpena agindu zuen. Eta 1980an, lehenengo McDonald'sa ereki zuten Moskun. Urtarriaren 30 ere zen, baina 2008an Michael Jacksonen aurkako epaiketa, hasi zen Kaliforniako Santa Barbara hirian. Gaurko lerroburu nagusiak. Osasun Departamentuak hobekuntza proposamen berri bat egin die osasun langileei sistema publikoa indartzeko. Nafarroako Puy Oria Rubio zinema ekoizleari eman dio 2022ko Francisco de Javier Sarian. Hezkuntzak Irabia Izaga eta Mirabaies Elredin ikastetxei jakinarazi die batxilergoan ez dutela itunek jarraituko. Hezkuntza maila horretan neska eta mutil ikasleak bereiztuta dituztenez ez dituzte betetzen ituna mantentzeko ezaugarriak. Astelehen arratsaldean oieregin su hartutako tximini bat itzaltzen aritu dire, Oronozko parkeko suhiltzaileak. Erdiz bizirik plataformak manifestazioa deialdi egin du apirilaren 22ko Iruñan. Hegaldi zuzenak izanen dire Iruñako aireportutik Sizilia, Praga, Istanbul eta Marrakexera aste zainduan. Atzo Iturengo plazan elkartu ziren herriko eta Zubieta eta Urtizko joaldunak eta mozorroak. Gaur inaute giroa Zubietan nabarmenduko da. Eta guazen ere aste honetako agenda kulturalarekin. Gaur asteartea, Jose Miel, Bidador poesia taldea, Ospin, Mandelstam, Errusiako poetaz arituko da. Nafarroko Ateneoaren egoitzan atxaldeko 7:30 izanen da eta saioa online jarraitu ahal izango da ere bai. Asteazkenean, Haurrak eta Lapurrak aurrentzako filma eskainiko dute Patxi Larrainzar eskolan atxaldeko 8:00. Horrez gain, hemen zozketa egiten ari garen Hondamendia antzezlana, Axut eta Arte Drama konpainien eskutik izanen dugu, 8:00 gaiarren. Hortzegunean, Marikaroa jaialdiaren barne, Kontalizunak tailer irekia Zizur Nagusiko liburutegian. Arratsaldeko 8:30 aitzinera. Eta Labaren epizentroa mikroerakusketen zikloan, Jara Nabarlazen erakusketaren aurkezpena arratsaldeko 7:00. Otsailaren 2 aitzinera, hilabete osoan zehar ikusgai egonen da Laban. Hortziralean, Marikaroa jaialdiaren barrenean, Boierekin solasaldia, tertulia konboieraz izanen dugu, Garazi San Martin, Safikak eta Ana Jakaren eskutik. Arratsaldeko 7:30 Zizur Nagusiko anfiteatroan. Eta hortziralearekin akitzeko, Nasker taldearen kontzertua Atarrabiako kulturretxean 8:00, 3 herrik antolatua.
Igandean aukeratzea bada oraina, piezaka eraikitzen dugu, erakusketa horren bisita gidatua Araitz Urbeltzen eskutik Nafarroko Museoan goizeko 12:30. Orkestra Lurtarra aurrentzako filma eskainiko dute Zizur Nagusiko Kulturetxean atxaldeko 6:00, eta kontu kontari txontxongiloak eta musika ikuskizuna La Enana Naranjaren eskutik Berriozarko Entzunaretoan atxaldeko 6:00. Baita ere Kondestable jauregiko patioan arratsaldeko 7:00 Ketariatik mundura nano pastorala. Eta lehendakari gaia antzezlana Txalo Produkzionesen eskutik Atarrabiako Kulturretxean atxaldeko 7:30, sarrera 5 euro. Aktualitateari errepasoa egunkarien azalen bitartez. Diario de Notiziaseko lerroburu nagusian, Osasun Sailak esklusibotasuna birplanteatzen die medikuei eta haien esku uzten du 32 hitzordu baino gehiago hartatzea. Sailak martxoaren 1 greba baino lehen aurkeztu dio azken eskaintza medikuen sindikatuari. Osasun arloan batera ezintasuna bakarra proposatzen du. Argazkian Joaldunak, izenburuan Aurtiz, Zubieta eta Iturenek inauteriei soinua jartzen diete. Iturengo plaza jendez gainezka zegoen eta atzo 100 bat Joaldunek Zubietatik egin zuten ohiko ibilbidea zintzarriak joz. Berri gehiagotan, krisi energetikoak 1000 milioi baino gehiago kentzen dizkio Nafarroari 2 urtetan, Osasunak Atletik gurutzatuko du finalerdietako bidean, eta PSNek eta UPNek betoa jarriko diote Maineru eremu mistoan sartzeari. Diario de Navarran, Osasun Sailak baztertu egin du sistema publikoko medikuek kontsulta pribatua izatea. Nafarroko medikuen sindikatuak greba mugagabea mantenduko du bihartik aurrera. Argazkian, berriz, futboleko zenbait pertsona garrantzitsu argazkia ateratzen eta izenburuan ilusioa pizten duen finalerdia. Osasunak postu bategatik jokatuko du Atletiken aurka finalean, hilabete barru sadarren jokatuko duen joaneko partidarekin. Berri gehiagotan, PSOEk Podemos alde batera utzi eta bakarrik bai da bai legea aldatuko du. Sánchezek aldaketak agintzen ditu naiz eta Montero ministroa aurka egon. Eta zintzarriak inauterietan entzuten dira, Oier bai berrietan. Gara egunkarian, Indurainek esklusibotasuna aldatzen du, bere eskaintza berrian batera ezintasuna dagoelako. Greba hasi bezperan Osasunaren eta Nafarroko medikuen sindikatuaren arteko gatazka piztu da. Osasunbideko gainerako zentralek protesta zabalagoak egin ditzakete gaur. Argazkian Iturengo plazan, Artza eta Joaldunak, izenburuan Joare soinu bizi eta sakonak Iturenen. Iturengo plaza leporaino zegoen sabelean Joare soinu sakonak berriro kolpeka hasi zirenean. Berri gehiagotan berriz, erronka klimatikoa Borneren erreformaren bertze biktimetako bat, baitere Blinkenek Netanyahurekin harremanak estutzen ditu eta Palestinari lasaitasuna eskatzen dio, eta batxilergoko kontzertuak Opuseko 2 zentrotara iraungita. Berri egunkarian, erasotzaileen zigorrak ez murrizteko lege aldatzea proposatu du PSOEk, hoixen jarri dute lerroburu nagusian. Deskribapenean Espainiako gobernuko alderdi nagusiak lege proposamen bat eramango du Kongresura soilik baietz da baietz araua moldatzeko. Berdintasun ministerioaren ustez ez du kondenen auzia konponduko. Argazkian mozorroak Iturengo karrikatan atzo eta izenburuan ernatu da inauteria. Zubietako eta Aurtizko Joaldunen bisita izan dute Ituren. Mozorroak eta jendetza bueltatu dira Malerrekako bestara. Berri gehiagotan, batxilergoko ituna eten diete ikasleak sexuka bereizten dituzten Nafarroko 2 ikastetxeri eta Bizkaiako metaleko ituna onartu ala ez galdetuko diete Komisiones Obrerasek, Labek eta UGTek beren afiliatuei. Eta Euskal Herria Irratian, Lazaro Elizalderen hitzak. Osasun departamentuak herritarren alderdien eta sindikatuen aurka egitea ez genukeen ulertuko. Medikuei kontsulta pribatuak zabaltzeko aukerarik ez ematea erabaki du Osasun departamentuak. Pozik hartu du jarrera aldaketa Osasun publikoaren defentsarako elkarteak. Baita ere, taberna bat bai mediku kontsultarik ez, hoixen bertze berri batean. Eta azkenik, Simon Fuken antzezlanaren hitzak.
Pandemiarekin denak bilakatu ginen eszeptiko, ez genuen inor sinesten. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur ipar isurialdean zerua ia estalita egonen da, baina hegoaldean ostarteak izango ditugu. Eguerditik aitzinera hodeitza trinkoagoa iritsiko zaigu iparraldetik, eta euri pixka bat eginen du Kantauri isurialdean, bereziki ekialdean. Elurkota 1.300 eta 1.500 metro inguruan egonen da. Arratsaldean ipar-mendebaldeko haizea nagusituko da eta temperaturak bertze koxka bat eginen du gora. Asteazkenean bihar aldaketa handirik gabe jarraituko dugu. Behe-hodeiekin ipar isurialdea estaliko dute, aldiz ostarteak irekiko dira hegoaldean eta Ebro ibarrean zerua hodei gutxirekin egonen da. Ipar isurialdean goizean behin euria egin dezake eta elurkota 1.400–1.500 metro inguruan egonen da. Iparraldeko haizea ibiliko da eta temperaturan ia ez da aldaketarik izanen. Arabako zenbait lekutan eta batik bat Nafarroan izotza egin dezake, izan ere zerua garbiago egonen da hegoaldean. Bakizue gaur egun komunikazioa gero eta bereziagoa dela, gero eta gehiago lantzen dela komunikazioa, eta horren zati handi bat bideogintzaren bitartez egiten da, ikus-entzunekoen bitartez, eta gainera, ez dakit zoritxarrez edo zorionez, baina gero eta formatu laburragoak ere erabiltzen dira. Horietan bat gakoa, publizistek ongi dakitena, informazio agentzia, komunikazio agentzia ongi ezagutzen duten baliabide bat, spotak izaten dire, bideo laburrak gure harreta kaptatzeko, eta nolabait ere hortik sartzeko eduki gehiagotara. Edozein kasutan, komunikazio metodo hori erabiliz edo, Euspot ekimenak duela urte andana batetik, 12. edizioa dute eta, bilatzen dute gazten eta ezain gazten, nolabait ere sormen gaitasun hori sustatzea, beti ere euskararen bitartez, eta izuzen ere horretarako, Spot lehiaketa bat antolatzen dute, Euspot izeneko erraten genuen bezala, eta aurten ere, 2023an, antolatu dute. 12. edizioa erraten genuen moduan, eta aurten okerrezkoanago gainera, zientzia eta ikerketa sustatzean dute xere. Nik baino, aixo be, nola ez, hori azalduko digu, bertan antolakuntzan ibiltzen den Gorka Zubizarretak, eta horrez gain ere, Arteman komunikazio agentziako kide ere da bera, eta hemen dugu, atxalde honetan. Atxaldeon, Gorka? Ixo, atxaldeon. Gorka, mil esker gurean egoteagatik, lehenik eta behin galdetuko izut zuzen, Euspot ekimen hau zer den, zertan datza? Euspot lehiaketa sortu zen 2011. urtean, Aretxabaletan, Gipuzkoako herri baten, pixkat euskera ikusentzunezko arlotan ikusita, basaukola laguntza beharra eta batez be gazteenengan eta elkartu ziren Aretxabaletako udala, Mondragon Unibertsitatea, garai hartan Arteman komunikazioa eta hirurok eta ziginen pixkat lanketa bat iten aber ze inalzan, ez? Eta pentsaba Euspot moduko ekimen bat nun urtero gaia aldatuko dan eta ez dala behar besta oso maila, esango nauke, profesionala parte hartzeko eta Euskal Herrira zabaldutako olako dinamika batek funtziona balzauela, ez? Eta hasi ginen txiki-txikitik, hasiera baten hemen Debagoiena Gipuzkoako zona hontan jasotzen gauen hemendi lanak, hasieran jaso ginen 9, 10 spot, eta 11 urte ostian, ez? Ja indugu salto bat, bastante importantia. Gaur egun, beraz, bertze maila batean zaudete, hasi zineten spot gutxirekin, gaur egun ezagit zenbat spot adibidez, aurkezten aldituzte aurten 2023an. Ikusiko 2023an. Guk helburu bezala jarri dugu 100 spot. Zenbaki borobila da, eta langa hortan gauz gertuz, iaz 85 spot jaso ziren,
Mindala 2 urte bai, 97, 8 inguru, eta hor gauz, ez? Eta uste dugu, aurten euneko langa hori gainditzeko aukera badaukoela, eta, oin hortan gabez, zabalkunde fase baten, Euskal Herriko txoko guztietara iritsi nahian, Spoten mezua zabaltzera, eta gero, gaztiak, eta esain gaztiak, ukiko dugu aukera parte hartzeko. Gorka, galdetu nahi nizun lehenik eta behin, gehiago sakondu baino lehen, helburuak zein diren. Hau da, Euspotek zer bilatzen du orokorren? Euspotek orokorrean bilatzen dagoena da, euskera sormena, publizitatea eta ikusentzunezko arloa, pixka batin, eta hor sustapen lan bat itia. Sustapen lan bat itia, ez be ikusita, Euskal Herrixan, erdal hizkuntza bai gaztelera edo bai frantsesak zelako indarra daukien, eta gaur egun zesanik ez inglesak, ikusentzunezko arluan, olatu erraldoi horren aurrian, euskerak indartxu egoteko, eta euskerak bai referente berriak bilatzeko, eta etorkizun bat bermatzeko, beharko da Euspot eta Euspot moduko 1000. Eta telebistan lagundu beharko da euskal hedabideei, eta sareetan, eta zinemetan, eta bideojokoetan, eta hor bukaeran badau apostu estrategiko bat egin beharra, ez? Egoera konkretu horretan Euspotek jartzen dagoena da aletxo bat. Aletxo bat da bukaerango jartzen duguna, baina uste dugu beharrezkoa dala bai olako ekimen txikinak egotia. Dizut galdetu oraindik, nor dago honen atzean? Pentsatzen dut Arteman. Hor fondoan ikusten dugun lez egonen dela honen antolakuntza, baina baita ere Mondragon Unibertsitatea aipatu duzu, nork antolatzen du? Bai, antolakuntza taldean gauz, Arteman komunikazioa, Aretxa Beltak Udala, Mondragon Unibertsitatea eta gero Arizmendi ikastola bai. Eta gero baita, bai Euskarari elkartea eta Music Library. Eta aurten edizio hontan, daukogu babesle berri bat, eta antolakuntza taldean sartu da bai babesle hau, dala zientzia, teknologia eta berrikuntzako plana Euskadi 2030, Eusko Jaurlaritza barruan, orduan, guretako importante izen deurak sartzea babesle bezala, pixka eta Euspoten ekimena aurrera inalizateko, eta aurten guzti hauek osatuko dugu antolakuntza taldea. Hain zuzen ere, ez da kasualitate, aurten zientzia, teknologia eta berrikuntzako plana Euskadi 2030 egotea babesleen artean, zeren aurten hautatu duzuen gaia, Gorka, uste dute horren aritik dola, ez da? Hori da, bai, aurtengo gaia da zientzialari eta ikertzaile izan nahi dut, eta pixkat sustatu nahi da bokazio zientifiko eta teknologikoak, ez? Bada gai bat garrantzitsua batez be gaur egun eta etorkizunera begira, ez? Eta, arlo horretan ikastetxe eta instituzioak eta badabiz lanketa bereziak egiten STEAM gaien inguruan, ez? STEAM gaietan esango gauke, badiela matematika kontuak, zientzia kontuak, teknologia, berrikuntza, artea, guzti hori garrantzitsua da etorkizunera begira egongo dien erronka berrietarako, eta uste dugu, Euspoten ikusita perfil gaztea dala, parte hartzen dauen gehiengoa, eurekin be lanketa berezi bat iteko aukera ematen dauela, gero ezin dugu ahaztu, Euspotek gaia aurkezten dau, eta gero parte hartzera arteko prozesuan, maiatzera arte edo, ematen ditugu formazio saioak ikastetxetan. Joaten gara ikastetxetara, erakustera pixkat, da ikusentzunezko sormen formazioak, orduan, lehenik eta baina aurkezten dugu Euspot, zer dan, Euspoteko aurtengo gaia zein dan, eta horren inguruan bai lanketa egiten da, eta gero bai emuten die, pauta batzuk edo, pixkat ikusentzunezkoa nola sortu, nola landu ideia bat, nola landu pixkat hori guztia, ez? Eta formazio horretan, aurten landuko dugu bai STEAM gaiak, zientzia eta teknologia inguruko gaiak, eta alde hortatik interesgarri da aurtengoa, baina urtero gaiak desberdina dira. Aurten
erronka horretan sartu gara, zientzia eta teknologia, baina adibidez aurreko urteko gaia izan zen kooperatibismoa. Eta, beste mezu bat zen, beste lanketa bat zen, eta nik uste dut ikastetxeek eurak bai jaso dugun feedbackagatik eskartzen da bela urtero aldatzia gaiz, ze emuten dutzi aukera ikastetxeetan euren ikasleekin bai gai horren inguruan sakon lantzeko. Eta hor, aplikatzen dute gorka STEAM metodologia hau. Eta beraz, pentsatu, ez egin gehiago azaltzen ari guztun, hortxen, klasean egiten dutela proiektu moduko bat, eta gai ezberdinak ez, matematika, arte, teknologia eta bar, nolabait ere proiektu horren bitartez landu, holako zerbait. Bai, bueno, STEAM bukaeran die, STEAM konkretuki die zientzia, teknologia, ingenieritza, artea eta matematika. Eta die pixkat, etorkizunera begira gizarteak daukon erronkak jarraitzeko aurrera itzen, ez? Orduan, bai instituzioetatik eta bai ikastetxetatik eta ikusten da zientzia eta ikertzaile perfila beharko dala etorkizunean gizartean, ez? Eta bokazio hori, grin hori sustatu nahi da. Orduan, bueno, eta batez gainera nahi da eragin, igual neskengan gehiago, ez? Egisa da, zientzialari perfiletan eta mutilezkoa gehiago dauzela. Orduan, bueno, gogoratzen dut, beste diseinu baten izan gauen gaia izan zen nekazaritza sustatzearena, ez? Eta hor, adibidez, ipini gauen lehenengo plano baten, lehenengo sektorea, ez? Eta nekazaritza munduan, nekazaritzatik bizitzia, ze onura daukon, ez? Eta kasu honetan oingoia zientziara, ez? Beste teknologia, berrikuntza, beste perfil bat, ez? Baina, bueno, nik uste dut, gai bakoitzak daukola bere xarma, eta bueno, buruan eragin eta ideiak sortzeko momentua. Ea laguntzen diguzun gorkatzaren erranduzu, gatentzatela zuek klasera, aholku batzuk ematera, jakiteko pixken nondik tiratu spot bat egiterakoan, ez dakit izaten algun privilegioa ematen diguzun aholkuren bat, bada ezpada, dagoen etxean norbaitek erraten dola. Haizu, ni animatzen ez aurten euspot horietako bat egitera. Bai, hombre, garrantzitsuena ideia bera, esan nahi dut. Ideia hon batekin, ja, espotan erdixain da dago. Gero dauz beste gauza batzu garrantzitsua teknika bera oso garrantzitsua da, musika oso garrantzitsua da, sorpresa efektu bat izatia espotak garrantzitsua da, hasieratik ez kontatzea da, naiztia bukararako zeo, zeukan gure oinarrietan 30 segundo daukogu gehienezko 30 segundo izan alditzu espotak. Karo, egin aldozu 10 segundotako spot bat bai, esan nahi dut, zentzu hortan librea da. Nik uste dela, ideia teknika garrantzitsua da, baina ez da garrantzitsuena, teknika beste garrantzitsua spot baten izan lehiken musika bera, bai, eta ideia. Eta gaur egun, mugikorrekin eta inaldela magia, gaur egun. Danok dakogu mugikor bat, eta oso kalidade honakin grabatzen dago gehienek, eta nik uste dut, bueno, teknika nahiko demokratizatu dela teknologia zentzu horretan. Bai. Ez dakitzen horretan zeumatu duzuen 2010-tik onat hobetu dela teknika aldetik ezakit, diseinu aldetik, musika, komposizioa, ezakit hobetu den zentzu horretan urte hauetan? Bai, jo, lehenengo urtean jaso gauen 9 lan, eta bero joan gara urtetik urtera, kasi gutxi gara bera, 10 lan gehiago jasotzen. Eta, jo, lehenengo urtietan, egisa da bai, indela 11 urte, eske dana doia batera, baina mugikorrek zaukien kalidadia eta mutezotzun aukerak mugikor batek grabatzen orduan etzien berdinak, koin eske inaldozu edo ze gauza, kasi. Orduan, baina, bueno, lehenengo urtietan, basauzen lanunak bai. Lanunak basauzen, baina azkenengo urtietan otatu dugu, kantitate salto bat, ez? Nola baitere manda hor gertatu da zerbait, bai, erraten zeroen teknologiaren demokratizazio hori. Bai, eta kantitate aldetik askunde handia, baina kalitate aldetik ere bai. Eta beste desberdintasun handi bat izan duguna izan da, hori lehenengo urteetan, hemen Gipuzkoako Debagoien inguruko lanak batez jasotzen zirela, eta urtetik urtera
joan garela ja, Gipuzkoa osora zabaltzen, eta poliki, ja iritsi garela, referente bilakatzen Euskal Herri osoan, jasotzen ditugu lanak, Nafarroan tuteratik jaso ditugu lanak, jasotzen ditugu iparraldetik lanak, orduan, iritsi garaia Euskal Herri osora, eta, 11 urtetako lan horren ondorioz, referente bilakatu gara, gazten munduan, eta euskarazko espoten munduan, bai. Eta hala ere, Gorkak erraten zuen moduan, teknika ez da funtsezkoena, akaso ez da irizpide garrantzitsuena, ebaluatzeko orduan, zeren egon naiz ikusten ganden urteko spot batzuk Gorka, eta hain zuzen ere, zegoen spot bat kalitatez ikaragarria, hau da kamara aldetik eta, egundoko, hau da zinematografikoa, baina ez zuen irabazi, berak musikazko saria irabazi zuen, baina, badirudi nolabait ere ideia etzela hainona, irabazlearena bezainona, eta irabazlea kalitate txarragokoarekin, edo nolabait ere rudimentarioagoa den spot batekin, aldiz irabazi zuen, beraz. Hoxe, nolabait ere Gorkak erraten zuen moduan, ideia hon bat izan daitekela gakoa. Gorka, irizpide bat aipatu duzu, 30 segundoko gehienezko spota izan behar duela, ze irizpide gehiago daude? Gero formatua izan leike bai horizontalian edo vertikalian grabatuta, hor libre izten dugu, pixkat azkenengo urtetako tendentziak ikusita, sare sozialetako historiak, eta holan, formatua izan leike horizontala edo vertikala, 30 segundo gehienez, euskeraz izan behar da, musika librea izan behar da, esan nahi dut, librea ezin eskubideekin, eta hori batzutan bermatzea zaila danez, guk jartzen dugu euspot.es webgunean dau, musika deskargatzeko aukera, eta hor dugu hitzarmen bat Music Libraryrekin, eta orduan Music Libraryk ematen dago aukera, Euspoten parte hartu nahi daubienei 10 abesti deskargatzeko euren albumetik. Baldintza batzuk bete bidie, baina erresa da, eta orduan modu hortara bermatzen dugu kalitatezko musika erabilgarri izatea. Hortxen, hor baditugu aukerak, hor baditugu beraz, imaginaziorako nolabait ere, eta motivazioa ere sustatzeko baduzu zerbait gainera. Oraindik ere aipatu ez duguna, hemen badirela sari aski potoloak. Bai, 3.000 eurotik gora ematen da saritan guztira, eta esango zuet pixkat goitik handitik txikira, esateko. Spotik onenaren saria da 1.000 euroko sari bat, publikoaren saria 500 euro, horre ja landana jasotakoan igotzen ditugu danak webgunera, eta jartzen dugu bozkatzeko aukera. Orduan, boto gehien jasotzen dituenak dauko 500 euroko saria, gero dau gazteen saria dala 18 urtetik beherakoena, eta hor die 500 euro bai. Gero daukogu musika sinkronizazio onenaren saria dala 300 euro, eta gero daukogu beste sari gehigarri batzuk, pixkat antolakuntzan dauzen einean, Mondragon Unibertsitateak eta Arizmendi ikastolak euren ikaslei ematen dauena. Baina horrek die pixkat aparte. Eta hori, danera 3.000 eurotik gora. Hortxen, ez dakit parte hartzeko izena nondik ematen den, pentsatzen dut webgunean euspot jarrita erre xarpatuko dugula, Gorka? Hori da, bai, euspot.eus webgunean daukosue azalpen guztiak, bai, aurtengo gaia zindan, bere azalpen zehatzarekin, oinarriak zintzu dien, oinarri guztiak garbi utzita hor, parte hartzeko galdetegi bat bete bida, eta bideoa gero MP4 edo, WeTransfer bitartez bidali behar da bideo batera, maiatzak 29 da lana jasotzeko epea, ekainaren erdinguruan izango da gero sari banaketa ekitaldia, eta ez dakit ezer gehiago azten jaten, baina, spot.eusen daut dana, eta dau blog bat, nun jaten garen sartzen astero albiste desberdinak, hoi momentuan sartu dugu ja orkezpeneko bideo laburpen bat, baita musika nola lortu Music Library bitartez, eta gero zabalkunde fase honetan hainbat edabidetan ematen gabizen elkarrizketa guztien loturak gaur egongo die, orduan, webgunera sartu, sare sozialetan gauz, Facebook, Twitter eta Instagramen gauz, orduan, nahi dauenak, dauko hor, eskutan.
Akitu baino lehen, Gorka, memorian gelditu zaizun espoten bat, ez dakite horrek akaso laguntzen aldigulako ere irudikatzen. Jode, eske ez dakit. Hain onak izen dira asko eta asko, bai, a ber, eta egon die lan asko saritu gabe geratu direnak, tamalez. Urte horretan lan onak piloa jaso direlako. Egisa da, bueno, Euspotek hartzen dau perfil guzti, hartzen dau gazteenetatik, pizkat euren lehenengo jolasak, bideoa, monta, hor, edita, aberzela, ze programakin, hartzen daue bai, ja, igual, adibes, ikusentzunezko arluak ikasten da bien gentian perfila be bai, eta gurentzako da, proiektu bat golosua, ez, sari gabe potoloa dalako. Eta gero be bai, badau, beste perfil bat be bai parte hartzen da, dala igual perfil baia profesionala ba. Esan leke agentziak, ikusentzunezko agentziak, freelanceak, eta horiek behartzen daue parte, ez, orduan. Askotan dauz espotak gelditzen diena, saritu gabe, tamalez, gustoko jakundanak saritzia, baina ez daudanen dako, orduan, lanak onak pilo bat. Ez nauke nahi izan bat, pilo beste asko kanpoan itxiko naukelako, ez? Baina, ni gogoratzen dut, sari edidun asko, izen diela, gogoratzen az Bilboko talde bat, Gasteizen, Iruñatik jaso izan ditugu espot oso onak, bada hor taldetxuak ikusentzunezko munduan dabiltzela, ez? Eta holako lehiaketetan parte hartzen dagoenak, eta bai. Lana onak asko, eta saridun guztiak, saria jaso dagoen guztiak daukotzue euspot.eu zen, dauz historikoetan dau irabazle guztien espotak. Orduan, nahi badozue ikusi, sartu eta kuskusia horrek urtietan zentzuk izen ziren espot irabazleak daukotzu denak ikusgai. Gorka Zubizarreta, Euspoten antolakuntzan, 12. edizioa aurten, horretaz gain, Arteman komunikazio agentzian ere ibiltzen da, eta bueno, ea aurten ze espota agertzen diren, pentsatzen dugu burua hautsi beharko dela berriz ere, 100 espotoien inguruan hoberena aukeratzen, zorteon horretan, eta zorteon baitere, eta gonbitea hemendik mundu guztiari parte hartzeko oroitu gainera, 30 segundoko bideo bat, aixe egiten alden zerbait, ireia hon bat baldin badugu, eta gero pixkat ordenagailuarekin jak jarri, hortzen, diru mordoxka bat irabazteko aukera, eta hortik haratago batez ere, euskara, nolabait ere, laguntzeko ere aukera. Gorka, mila esker handiz, gaurkoan gurean egoteagatik. Eskerrik asko zuei. Ikus ditzagun baitere Iruñeko eta Burlatako udaletako albisteak. Burlatan jatetxeko eta tabernetako oinarrizko eragiketentzako enplegu formazio tailerrak eginen dira, 16 eta 30 urte bitarteko gazte langabetuentzat. Burlatan, Atarrabian eta Uharten erroldatuek lehentasuna izanen dute, noski. Jadanik irekita dago plaza. Horrez gain, Burlatan Martingala Burlatako inauteria da, eta aurten otsailaren 20 eta 21 ospatuko da. Bertan inoiz parte hartu ez duten burlatarrek ezagutu, prestatu eta parte hartu ahal izan dezaten, guraso eta seme alabendako tailerra antolatu dute otsailaren 3tik aitzinera 4 saiotan. Iruñean Ekozine zinemaldiko gazte saiak film labur argitaratu gabeak eskaintzen ditu, jatorrizko bertsioan DBH-ko, batxiergoko eta heziketa zikloetako ikasleentzat. 6. edizioa apirilaren 3tik 8 bitartean eginen da goizeko saio bikoitzarekin. Horrez gain Iruñean Joakin Maia musika eskolak, txistu, bateria, txirula, biolontxelo eta kontrabaxu irakasleak aldi baterako kontratatzeko hainbat hautaketa prozesu deitu ditu. Interesdunek otsailaren 6 arte izango dute izena telematikoki emateko aukera Iruñeko udalaren webguneren bitartez. Eta azkenik 5 kilometro bizikleta espaloiko linea, baino gehiago ezabatu dira berriki Iruñean nahasketak saihesteko eta bizikleta bideetatik eta galtzadetatik zirkulatzen sustatzeko. Udalak gogorarazi du mugikortasun ordenantzak debekatu egiten duela bizikletak espaloietan ibiltzea.
A los libros y a las mujeres canto, filmarekin hemen ibili ginen kontu kontari duela, ez dakit aste batzuk edo hilabete inguru, eta orain, hain zuzen ere, nazioarteko estreinaldia eginda, non eta Holandan, Rotterdameko, zinema jaialdian, eta bertan, lau emanaldi egin dituzte, larunbaten egin zuten, lehendabizikoa, eta atzo okerrezpanago, azkenekoa, bertan ibili da, zuzendaria Maria Elorza, badakit hortxen zerbait kontatzen film honen inguruan, eta orain guri kontatuko digu zer moduzko esperientzia izan den hangoa, zeren hemen dugu gurean Maria Elorza. Atxaldeon, Maria? Arratsaldeon. Bueno, etxean dagoeneko, ez? Ja bueltatu zara? Bai, iritsi berri eta erdi deskantsatuta oraindik. Erdi deskantsatuta, baina ez guti. Esperientzia hori, nekagarria eraman nuen, nekagarria ez dut uste, baina, bai, pixket, ez, potentia behintzat, emozionalki. Bai, esperientzia intentsoa, nahiko zirraragarria ere, bai, lehenengo aldiz pelikula atzerrian aurkeztea, poz handia eraman nuen bi proiekzioetan egon nintzen, lehenengoan pelikula ikustera geratu nintzen, bigarrengoan aurkezpena egin, atera eta galderak erantzuteko itzuli, baina lehenengoan aretoan geratu nintzen hartan, barre asko entzun nituen, beti duzu zalantza, ez? Salto kulturalarekin pelikula ondo ulertuko te den, eta antza bai, ulertu zen eta jendeak gozatu ari izan zuen, beraz alde horretatik oso pozik. Zuk pelikula ikusi duzu ez dakit zenbat aldiz, baina hala ere, ez dakit, pelikula ikusi baino zaude erdi pelikula ikusten eta buruaren igual garunaren erdiaren publikoa pixket aztertzen, ez? Aber nola erantzuten duen. Hala da, segun eta ze kontestutan ikusten dezun, begirada ezberdin batekin ikusten duzu zuk zeuk ere, naiz eta filma oso ondo ezagutu, egia da kasu honetan adibidez, ingelesezko azpitituluei kasu handia egin niela, hemen zinemaldian ere azpititulu bikoitzekin eman zen, baina ez nituen irakurri ingelesezkoak, kasu honetan bai, adi zaude, pentsatzenea ze nabardura galtzen ote diren, azpititulu horiekin, eta alderantziz ere agian irakurketa berriak sor daitezkela, eta bada filma lehen aldiz ikustea bezala egin batean, ez? Eta gero interesgarria da baita ere, eta gauza asko detektatzen dituzu gero solasaldian, ez? Jendeak egiten dituen galderekin, egiten dituen komentarioekin, eta bai, bada esperientzia berri bat, nola baita. Zer sumatu zenuen galderetan eta? Ez dakit zerbaitekin gelditu zinen, ez dakit zalantza, gelditu zitzaizun hor buruan bueltaka, akaso egin zituten galdera bat? Begira, atentzioa eman zidaten bi gauzek. Ustez jendeak oso ondo, komentatzen duen bezala, oso ondo harrapatu zuela pelikularen umorea, baina ez zuela galdu ez da ere beste alderdi serioago batzuk ere ez zituela galdu, ez? Bi gauzak oso ondo ulertu zituela, eta bestalde galdera asko egon ziren pertsonaien inguruan, ez? Nola ezagutu nituen, nondik zetozen, publikoak oso ondo ulertu zuen nire gertuko pertsonaiak zirela, baina gehiago jakin nahi zuten euren kontestuari buruz, ez? Eta uste dut hori izan zela pixkat, pertsonaiekiko jakin-mina baina baita atxikimendua nolabait, eta pelikularen tonua ere oso ondo ulertu zela, iruditu zitzaidan, bai. Hor, emanaldi batzuk okerrez banago dire profesionalentzat eta bertzeak publiko zabalarentzat. Ez dakit zeinetan egoten den bat urduriago? Niri profesionalen saioetan ez zitzaidan tokatu joatea, ni publiko orokorrarentzat ziren saioetan egon nintzen. Hala ere, han ere publikoa mistoa da, ez? Bazeuden Rotterdameko bertako andreak, eta bereziki agian zinezaleak ez diren pertsonak, ez? Beste gabe, Donostiko zinemaldian gertatzen den bezala, jakin minez eta pixkat ospatzeko gogoz jaialdira
gerturatzen diren hiritar horietakoak zeuden, baina baita ere jende akreditatu asko zegoen, hemen zinemaldian gertatzen den bezala, publiko orokorrarentzat diren saioetan ere badago profesional asko, ez? Eta ez nuke esango ez batak eta ez publiko mota batek eta ez besteak ez nahuela urduriago jartzen, ez? Hori galdera motak agian pixkat ezberdinak dira, edo irakurketa ezberdina da, baina iruditu zitzaidan hori bertakoek ere ondo bai ulertu zutela, ez? Pelikula eta bai, agian ez dizkizute galdera horren teknikoak egiten, edo ez dakite ondo izendatzen agian pelikularen alderdi bat, ez? Baina, bai, oso, irudituztean harrera antzekoa izan zela bi publikoentzat, ez dakit. Impresioa da, gero ez dakizu inoiz, baina... Zuzendu da zu okertzen naiz, bertan agertzen diren protagonistak, hain zuzen erranduz moduan, zure inguruko jendea da, ez egit zure ama bera ez alden agertzen, ez alden protagonistetako bat, nola ikustea Rotterdamen, han derrepente pantalla erralde batean zure ama, ez egit zure ama ere bertan zegoen, edo, bueno, kontatu zenion gero telefonoz. Bai, ama ez zegoen bertan, eta oraindik ez dut aukerarik izan, nola, kronika osoa egiteko. Egia da, egin batean, eta lehen aipatzen zenuen moduan, pelikula horren beste aldiz ikusita, distantzia moduko batekin ikusten duzula, egin batean, ez? Eta jada zure ama ez da zure ama, baizik eta pertsonaia, pelikularen pertsonaia nagusietako bat bezala ikusten duzu. Agian gero galderekin bai konektatzen zarela berriro, ez? Alderdi pertsonalarekin, eta ateratzen direla gauza pertsonalagoak, baina, bai, kasu honetan, nik uste horren adinengoela baita ere publikoaren temperatura neurtzen, alderdi afektibo horrek ez ninduela horren beste harrapatu pelikula ikusteko orduan. Ez dakit, Maria, zaila da galdetzea anekdotarik bilatzea hortan edo, baino, karo, gu normalki, jende lurtarra eskara nolako jaialdietan, behintzat zu bibilizaren paperean, nola bizitzen dira egun horiek erran zeren bada nazioarteko zuzendariak alde guztietakoak Indiako pelikulak badira, ez dakit ez, toki guztietakoak, ez dakit, nola da giro hori ezagutzen zarete, zuek adibidez zuzendariak izaten duzu aukera ezagutzeko zuen artean? Bueno, apur bat bai, horrelako jaialdia hondietan normalean ez duzu jaialdia bere osotasunean ikusten, eta ez duzu ez da ere zuzendarien ez da parte txiki bat ezagutzen, baina baduzu aukera askotan beste saioetara juteko, batzuetan aldez aurretik ezagutzen duzun jendearekin topo egiten duzu, eta beste kasu batzuetan, adibidez nire pelikulara, etorri zen nire sail bereko zuzendari japones bat, eta pelikularen amaieran gerturatu zitzaidan, pelikularen zatitxo batean japones ez hitz egiten delako, eta orduan horri buruz galdezka. Badira kontzentrazio handiz bizitzen dituzun egun batzuk, ez? Zu bezala zuzendari moduan handauden beste zuzendari ez gain, profesional asko daudelako baita ere zine alorrekoak, ez? Banatzaileak, ekoizleak, programatzaileak, eta askotan tokatzen zaizu pixka bat sarea egitea pertsona horiekin, pelikulari buruz hitz egitea, askotan zure saiora gerturatzen dira eta amaieran galdetzen dizute, ze plan dauzkazun pelikularekin, ze asmo, bere komentarioak egiten dizkizute. Orduan alde horretatik oso iaia kirolari bat izango bazina bezala, erabat kontzentratuta zaude, zure egin beharrekoa betetzen. Hori alde batetik. Bestetik badago beti emozio edo ospakizun sentsazio bat, ez? Gero egia da, naiz eta geroz eta handiagoa izan jaialdia, gutxiago zaintzen zaituzte, nolabait, orduan, nolako jaialdi batean ez duzu horren besteko sentsazioa, hori zainduta egotearena, edo jaialdia zure izain egotearena, baina egia da asko errezen dizutela egonaldia, saiatzen direla zu eroso egoten, orduan alde horretatik ere egun atseginak dira. Ez? Zure eserlekoa dakazu hor erreserbatuta, eta, zure erreztasuna kirian
eroso egoteko. Eta gero batez ere niretzako oso baliagarria da publikoarekin dakazun harremana, ez? Eta hori da niretzako agian gozagarriena. Pelikularen bigarrengo saioan, egon nintzen bigarren saioan, solasaldiaren amaieran esku altxa zuen Turkiako neska batek, eta esan zian, jo, zurekin partekatu nahi dut nire familiarekin bizitako esperientzia nahiko divertigarri bat. Eta nik uste nuen kontatuko zuela, jende askok kontatzen didan moduan, apalategiarekin istripu bat izan zuela, nire pelikula horrela hasten delako. Baina pelikulan ere liburuen sutei buruz hitz egiten da. Eta orduan esan zian, bakizu nire aitona, gu turkiarra gara, eta nire aitonak liburutegi otomano oso ona zeukan, antzinako manuskrito oso garrantzitsuekin. Eta negu batean nire amonak erre egin zituen etxea berotzeko. Eta orduan horrelako norbaitek horrelako anekdota konpartitzea erabat harritzen zaituena eta divertigarria dena, niretzako horrek ez daka preziorik. Eta hori da nirekin gordetzen dudana jaialditik. Zederra. Ez dakit, Maria, izanen dugun guk orain pelikula hau ikusteko aukera, hoiek galdetzen zizuten bezala, ze plan dituzu pelikularekin, guk ere galdetzen ditugu. Begira, asmoa da udaberri partean proiekzioak antolatzea, hain zuzen pelikulak liburutegiei buruz hitz egiten duenez, liburuaren egunaren inguru horretan proiekzioak antolatzea, bai Iruñan, Bilbon, hemen inguruan, eta baita beste espazio batzuetan. Orduan, apirilaren 3. astean edo, aukera egongo delako bertan berriro pelikula ikusteko. Eta bestalde orain hemen Donostian, 2 aste barru, otsailaren 11ean ere Tabakaleran proiektatuko da, eta ostean kontatutako zinea deitzen den saio bat egingo dut nik, pelikula nola egin dudan azalduz. Otsailaren 11ean Tabakaleran, publiko guztiari zabalduta dago, nola da kontu hau? Bai, proiektzioa ohiko sarreren salmentaren bidez edukiko du sarbidea proiektzioak, eta 5etan izango da, eta 7etan nire hitzaldia doainik izango da, eta beste gabe gonbidapena eskatu behar da Tabakaleran bertan, eta zuzenean sartu. Maria, ari gara hemen gu kontu kontari pelikula ezagutuko bagenu bezala, zuk ezagutzen zu gehiegi, guk oraindik gutxiegi ez dugulako ikusi. Balio du zerbait erratea pelikulaz, eta galdetuko dizut, izenburuaz bera iruditzen zaitelako aski ideia interesgarri eta deigarria biltzen dela hortzen izenburu horretan. Bai, askotan esaten dut pelikula bera kantu bat dela, liburuei kantu bat, edo liburuei omenaldi bat, eta baita ere pelikularen protagonistak diren 4 emakumeei kantua eta omenaldia. Horrez gain esaten dut pelikula 4 emakumeren erretratua dela etxean dituzten liburuen bitartez, baina baita ere irudien eta literaturaren inguruko hausnarketa edo saiakera bat ere badela. Eta gero izenburuak erantzun egiten dio nolabait, edo aipua egiten dio nolabait Virgiliori, Virgiliok Eneida obra kanoniko hori, hasten zuen esanez gizonei eta armei kantatuko ziela, eta dakizuenez Eneida bada Erromaren fundazioa kontatzen duen obra, eta hainbatean esan genezake Mendebaldearen fundazioa kontatzen duen obra, ez? Eta orduan gustatzen zitzaidan gizonari eta armei kantatzearen ideia horri ispilu eta kontra eginez ere emakume eta liburuei kantatzea. Eta nire ustez gainera erabat gaurkotasuneko gaia da, zeren oraindik ere jende handitzek egiten dio kantu gizonei eta armei, burura etortzen zaite Bolsonaroren lema 3 beak zirela, ez? Bala, Biblia buei, hortzen dago bala, edo, zarrezatzen. Bai. Batuetan, eta ultraeskuinaren
ultraeskuina dagoen eremu horietan ze presentzia duen hain zuzen ere gizontasunak eta mundu martzialak militarrak, beraz nik uste dut ez da han Grezian geratzen den gaia, baizik eta gaurkotasuna duena. Eta ari horretatik tiraka, ez dakit Maria erraten alde pelikula egin batean feminista dela? Bai, esan genezake feminista dela, ez da, beti hau galdetzen didatenean esaten dut feminismoa ez dela pelikularen gai nagusia, pelikulak ez du feminismoa hitz egiten eta ez du asmo hori ere, baina noski badagoela atzean ideia feminista bat, badagoela hori emakumezkoen edo emakumeen ez dakit goraipamen bat esan genezake, baina badagoela emakumei edo emakume konkretu batzuei omenaldia esaten duen moduan, eta noski enfokea bada emakumeak gizonen berdinak direnaren ideia, azpitik ez daudenaren ideia, hori, noski, ezin da, esan nahiet, hori ez da pelikularen kontu bat bakarrik, ez? Nire, uste dut, oinarrizko ideia bat beharko lukeela, ez? Eta badago baita ere, mende askotan zehar atzean geratu den lan horren defentsa bat, edo lan hori erakustearen gogoa, ez? Ematen du literatura bakarrik portadetan dauden gehienetan gizonezkoak diren idazle garrantzitsu horien izenak, eta horiek ere defendatu behar ditugu, eta gure patrimonioak dira, baina beti esaten dut, liburu horiei hautsak kendu dietenek ere, hautsak kendu dieten emakume guzti horiek ere, lagundu dutela patrimonio hori gordetzen. Ez genituzkela liburu horiek ere gaur egun izango, ez balitu zeidatze, baina baita ere norbaitek zaindu ez balitu, ez? Eta zaintzaren kontua orain ere oso modan dagoen gai hori, ez? Noski badaudela ideia guzti horiek atzekaldean. Baina nioen bezala hori, feminismoa ez da pelikularen gai nagusia, baizik eta, bigarren plano batean dagoen ideia bat, ez? Maria, hemen utzi beharko dugu elkarrezketa, bakarrik galdetu nahi nizun, ez dakit, ze sentsazio duzu orain, jaialdi hau pasatuta, nola dago gorputz orain, nola begiratzen diozu pixkat zure datorren egunei, hilabetei, urteari? Orain tokatuko zait pixka bat pelikula laguntzea beste leku batzuetara ere. Asko animatu nau Rotterdamen eduki duen harrera ona ikusteak, horrek ere beti lasaitu egiten zaitu beste aurrerago dazkazun jaialdiei begira, badakizun nola baiteko legitimazio bat duzula ere, eta horrek ere, lasaitu egiten zaitu batez ere, ez? Batzuetan gogorra delako ere jende aurrean jartzea, eta bai, esango nuke lasaiago begiratzen ditudala datozen hilabeteak, eta hori pelikulari buruz hitz egiten jarraitzeko, eta pelikula partekatzen jarraitzeko gogoz. Eta filmazioari dagokionez, zuzendaritza lanari dagokionez, oraingoz stand-by batean, lasaitasunez, zaude? Ari naiz idazketa prozesu batean, aspaldi hasi nuen gidoi batekin, gero pelikularekin kajoi batean geratu dena, eta orain hasi naiz berriro pixkanaka idazten eta horrengan pentsatzen. Beraz, hurrengoarekin lanean hasi naiz, baina oraindik pixkanaka eta mantxo-mantxo. Oraindik Rotterdameko jet lagakarekin edo digestioarekin. Hoxen, a los libros y a las mujeres canto, hementxe Maria Elorza zuzendariak zuzendutako filma, hain zuzen ere, larun bat honetan estreinatu zena nazioartean, eta atzo egintzen azkeneko emanaldian Rotterdamen, eta Maria kontatzen zigun moduan, otsailaren 11an Tabakalderan izanen dugu hori ikusteko aukera, eta gero hemen, Iruñan, hurbilagotik ukitzen digula, apirilaren 2. aste horretan, apirilaren 23. bueltan izanen dugu, seguro, pelikula ederrontaz gozatzeko aukera, beraz, eskertzea bertzerik ez zaigu gelditzen, mil esker nolez Maria, gau, hartuako tartetxo honengatik. Eskerrak zuei.
Bauxen gaurkoz hemen magazinen eskaintzeko genuena, baina hori baino lehen, oroitu gaur zozketa egin behar genuen, izan ere bihar estreinatuko dute Hondamendia antzerkia, antzeslana, hortzen Gaiarren 8etan zozketa egin dugu, eta hain zuzen ere irabazlearen izena botako dugu orain. Claudia Rodríguez izan da zozketa honen garaia, hain zuzen ere zorte gehien izan duen pertsona, beraz Claudia Rodríguez burlatarra kasu honetan, gozatu ezazu Hondamendiaz. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.